ez dakit. Zea sozialago bat eta zea kolektiboago bat ematean, eta horretik aurkezpenak ere taldean beti, eta irakurretatara joan, liburuan, ez dakit ez, bi aldetatikan bizitzeko. Gure kanonak ere, baliagarria dira, berdin. Eta hori, nik uste dut egon materiala hori, badagoela. Zuek, arrakizko izateaterako, idatzita gero, berriro, hori bezala mila aldiz berriten duzue, bukaerak, edo zekizen. Baina ja horrela dagoenean, gero distantzia bat igual. Nik ez dut inoiz, igual be. Bi esker, batu gara izuekin.